Aurreko kapituluan, irudi digitalak lantzeko eta itxura aldatzeko behar izaten diren tresnak nola erabili ikasi dugu. Halere, esan beharra dago, irudiak lantzerakoan kontuan hartu behar diren irizpide etikoen gaia oso izaten dela arantzaz jositakoa. Batzuek, irudiak lantzearen kontra daude. Jatorrizko irudia eraldatzea ez dela jokabide zuzena diote. Beste batzuek, alde daudenek, irudia ahalik eta argien eta dotoreen erakusteko helburuz egiten dela esaten dute. Beraz, erabaki pertsonala dela esan dezakegu, eta ondorioz, bakoitzak bere irizpidea jorratu beharko du. Orantxe hasi dugun kapituluan, aurrekoan landutako gaiari jarraipena emateko, irudi digitalak lantzeko egokiak diren beste tresna batzuk aztertuko ditugu.